Senide maiteok, agur terdi. Igande honetan ere, discernimentuak beteko du gure hausnarketa Aita Santu Frantziskoren eskutik. Jaunak etengabe gonbidapenak egiten dizkigulako hainbat modutan. Gaurko evangelioan bezala, Joan Bataiatzailearen bitartez, Jainkoaren bildotsa seinalatuko digu. Eta guri dagokigu aldiro baietz edo ezetz esatea. Pilota munduko irudi bat erabiliko dut. Jainkoa eta bizia dugu beti sakearekin, eta gu berriz beti errestoan. Eta guk sakea bortxaz irabazi nahi dugunean, nahi eta nahi ez, benetako hildotik ateratzeko arriskuan jartzen gera. Aita Santuak benetako jarrera horren adibidetzat loialauka saninazio jartzen du. Bere bizitzako une erabakigarri bat gogora ekartzen digu. Etxean da, gudan jasotako zauri gaizto batetik oneratzen. Eta asperra uxatzeko irakurtzeko zerbait eskatzen du. Zaldunen liburuak ditu gustuko, baina tamalez, bere dorretxean santuen liburuak besterik ez izaki. Gogo txarrez, haiek irakurtzen hastean, halako batean, beste mundu bat irekitzen zaio. Eta ikuspegi horrek pixkanaka aurre egin arazten dio mundutar loria den bilaketari. San Francisco eta Santo Domingoren irudiek txundituta uzten dute. Eta haien antzeko izatea amets eta eredutzat pizten zaio. Aurreko mundua oraindik ere dirau, jakina. Eta hartaz, sentimendu ezberdinen lehia sortzen zaio bere baitan. Zaldunak eta santuak deman. Nahiko antzeko hasiera batean. Baino Loiolako kapitainak emeki, nabardurak ere sumatzen ditu. Mundutarrak ziren gauzetan gustura sartzen zen, baina haien amaieran bere barrena lehor eta atsekabe uzten zioten. Eta santuen penitentziak, Jerusalemera oinutsi joatea eta belarrak besterik ez jatea eta halakoaz pentsatzean ordea, konsolamentua ez zegoen bakarrik haiek buruan edukitzean, baizik eta ere ondoren poz aztarna sakon bat uzten zioten. Esperientzia honetan bi alderdi nabari ditzakegu. Lehenen denbora. Hau da, munduko pensamenduak hasieran erakargarriak dira, baina gero xarma galtzen dute eta hutsik uzten zaituzte. Jainkoaren burutazioek ordea, hasieran halako erresistentzia sortzen badute ere, onartu ondoren ordea, ez ezaguna den bake iraunkor bat uzten diote. Orduan beste bigarren alderdia azaltzen da horretan dabilen personari. Pentsamenduen iritsiera puntua. Hasieran gauza ez da inola ere hain argia. Discernimenduarengan garapen bat dago. Guretzat zer den ona, bizitzaren ibilbidean azaltzen da. Ez modu abstraktu eta orokorrean. Inazio arau bat aurkitu du eta hala dio. Bekatuaz bekatu dauden pertsonei etsaiak ustezko plazerrak erakutseten die. Dena primeran doala ziurtatuz. Zentzuei plazerrak aginduz, beren bekatuetatik atera ez daitezen. Aldiz, horiengan espiritu ona erabat bestela dagi. Ozka eta kezka sortuz, zentzu zuzenean sar daitezen.
erabaki bidean dagoen gizakiak badu bere aurrean historia bat, eta hor du irakurri beharreko idazkuna. Zergatik otenoa norabide honetan, zeren bilanabil, eta hor da discernimentua. Inazioren asmoan etzen ez da gutxiagorik ere Jainkoa aurkitu edo nolatan bizia aldatu. Jainkoaren lehen esperientzia bere bihotzari entzunez egiten du. Eta honek zilipurdika itzultzen dio ikuspegia. Ustez erakargarri zirenak itsusi. Eta ustez aspergarriak bihozkor bilakatu zaio. Zenbatetan ere guri olako zerbait gertatzen ote zaigun. Ekintza on baten ondorio bakeak hartu gaitu. Benetako pozak. Hori da dugun ikasi beharrekoa. Gure bihotzari entzuten ikasi. Hainbat tresnei, telebista, irrati, mugikor entzuten diogun pertsonei galdetzen dizuet. Zuk baote dakizu zure bihotzari entzuten? Eta zuk lasaitu ondoren zeure buruari galde dezakezu. Baina nola dago nire bihotza? Ase, triste, zerbaiten bila, edo zain. Erabakiak hartzeko bihotzari entzun beharra zaio. Gure santuaren kasutan badiruri ezuste bat izan zena tartean, zaldunen librurik ez egotea eta santuenak bai ordea. Ze kasualitate ustekabea. Bai eta agian aldaketarako aukera ere. Denboraren poderioz, San Inazio konturatuko da Jainkoaren gauzak direla horiek, eta aurrerantzean bere atentzio osoa eskainiko dizkie halako bizikizunei. Goldean zebilen gizonarentzat altxorra aurkitzen duenean txiripa ote zen hori. Gertakari mota horretan garrantzia duenak zorte onaren bisitalditzat hartu eta aukera hori aprobetxatzea. Aita Santua kontseilu bat eskaintzen digu orduan. Hau kasualitate hutsa ote da, edo ez nuen espero dion edonori. Hor duzu bizitza solasean, Jainkoa ala debaborra izketan. Norbait bai, baina bada zerbait hausnartzeko. Erabakia ongi hartzeko. Hortxe ezagutzen dugu bihotza. Ez ustekotan, Jainkoak etengabe aukerak ematen dizkigu gure bihotzaren egoera ezagutzeko. Jaunak adimen eta askatasuna eman dezagula bereak diren zantzuak ikasten, eta gaiztoaren lilurak direnengandik bereizten. Senideok, salbatuak, askatuak, jaunaren adiskide gara, eta ez morroi. Bere maitasunaren araberakoak izan gaitezela. Bake eta on.